Festa giroan hasi du eguna Eusko Alderdi Jeltzaleak, Aitor Estebanek urtebetetzea izan duelako. Baina Gasteizen hil duten emakumearen oroimenez minutu bateko isilunea egiten amaitu da eguna Elgoibarren. Andoni Ortuzarrek, Euskadi Buru Batzarreko presidenteak, Euskaldunako hartarazi ditu, Espainiako 4 alderdi handien estrategiak 3. hauteskunde batzuetara eraman gaitzakela. Orain boto utilarekin gora eta bera dabiltzan une honetan, nik esan nahi dizuet, PP, Podemos, PSOE edo Ciudadanosi bozkatzea alferrekoa dela, baliorik gabeko botoa. Guk ez dugu 3. hauteskunderik nahi, 2. ere ez genituen nahi. 4 hauek ahul daudenean, baino ez dute ikasiko. Beraz, botoaren bidez ahuldu behar ditugu. Boto ezberdinarekin, ezberdina garela erakutsiz Eusko Alderdi Jeltzalea bozkatuaz. Elgoibarren Ortuzarrek mezua Arnaldo Otegiri ere bidali dio. Ematen du ezker abertzaleak ez duela bere lekua aurkitzen eta are gutxiago kanpaina honetan. Eta gure kontura lortu nahi duela leku hori. Ba ez, gu ez gara beren amarruan eroriko. Baina gauza bat da onartuko ez dudana. Eta hori da esan zuena erderaz. Euskadi necesita gobiernos y lehendakaris dignos y decentes, esan zuen Santurtzin. Zer da hori? Euskadik baditu lehendakari eta gobernu duin eta zintzoak iraganean izan zituen eta etorkizunean izango ditu. Hori da Eusko Alderdi Jeltzalearen helburua eta ardura. Hori da gure helburua. Baina, edozein kasutan, urkoari duintasuna eta zintzotasuna eskatu baino lehen, norbere bere buruari eskatu beharko dizkio, ezta? Eta ispiluaren aurrean jardadila Arnaldo Otegi hitz egin aurretik. Joseba Egibarrek Gipuzkoako jeltzaleen buruzagiak bozka baliagarriaren aurrean eskaera egin dio gizarteari. Nik eskatzen dizuedana da oso mensaje sinplea. Ez euskal aukera bat hautatu zazue. Euskalduna, herri honen interesak defendituko dituena. Ez daude asko. Ez ni joani labur biltzea. Bakoitza jakingo du zer bozkatu behar duen. Baina euskal aukerak bozkatu. Joseba Agirretxea hautagaiak berriz balioan jarri du Eusko Alderdi Jeltzaleak herri honen alde egindako lana. Badaki gizarte honek zein aritu den herri hau gora jasotzen. Zein aritu den eraikitzen, instituzionalki antolatzen, Madrilen negoziatu behar zen guztitan, industri politika bat sendotzen, esparru politiko eta instituzionala antolatzen, hezkuntza edo osasun zerbitzuak atontzen, hau da, egunero aberria egiten.